Aixo, bide hontan azalduko deu landerepeko ez zitzaien meritu lehiaketan merezimenduk nola aurkeztu behar dien. Bai? Pantailak hon partituko dizuet, eta hasiko gea. Bueno, ez zertan hasi aurretik, bai? Ba, gauza berri ditugunen egin duen bezala, ez? Manual de instrucciones eta gidak. Oso garrantzitsu izango da daukeun informazio guztia ondo irakurtzea, bale? Orduan, emango dizkizuet bi azalpentxo eta gero ja hasiko gea meritu nola aurkeztu behar dien. Bale, hezkuntzako webgunean sartzen bazeate, hemen daukezue EPE 2022 eta bera jetxita hezkuntza berezia. Hemen aurkituko duzue gure meritu lehiaketan inguruko informazio guztia, bale? Batetik daukezue deialdie eta ondorengo gutxen zuzenketak. Gero, adibidez garrantzitsue baita, onarpen eskaera itxeako garaien beharko dezue gida, bai, eskaera nola egin behar dan, eta bestetik merezimenduk aurkezteko beste gidatxoa daukezue hor orduan. Ezertan hasi aurretik, bai deialdie eta gida horiek irakurri ondo, bale? Honekin batea, hemen ezkerren daukezue gehien egiten diren galderak. Hor sartzen bazeate, aurkituko dituzue prozesun inguruko galdera erantzun pila bat, bale? Behin hemen sartuta, ezkerreko nabegatzaile hontan, atal desberdinak dauzkezue. Betekizunen inguruko galdera erantzunek, onarpen eskaeran inguruko galdera erantzunek, eta orain kasu honetan interesatzen zaiguna ez, ba, merezimenduak. Hemen dituzue galdera erantzun pila bat, ba, baliogarrik izango zaizkizuenak. Honekin batea, aipau, ezigunean, meritu lehiaketa honekin lotutako informazio guztia ukiko deula. Eremu pertsonala, izapideak langileen saiarekin, eta hemen, EPE 2022 lanlegepeko ezitzaileak, bale? Ikusiko duzu hor sartuta, hemen dituzuela atal desberdinek eta informazio desberdinek. Kasu hontan, gu beharko genukena bai, merezimenduak entregatzea izango da. Bale, hau da gutxi gora bera, ze informazio eta nun daukezuen. Zertan hasi aurretik gogorau, merituk aurkezteko EPEa izango da, bueno, eskaerak tasak ordaindu eta merituko aurkezteko epea ekainen 9 arte dau zabalik, beraz astebete edola gelditzen zaigu gutxi gorabehera, eta hoi bai aurkezten ditugun merezimendu guztik data hortako lortuta izan behar ditugu, bai? Ze esan nahi da honek? Ni ai bali manaiz formakuntza bat jasotzen, uztailen bukatzen dana, ba kasu hontan ez dit balioko, bai? Ekainen 9ako ja bukatuta izan behar dut edo lortuta. Bale? Bueno, merezimenduk, ze merezimendu hartuko die kontutan? Kontutan hartuko die merezimenduk die, deialdi, irakurreko zenuen bezala, deialdi ditu eranskin desberdinek, bai? Eta badaude eranskin batzuk kolektibo bakoitzei zuzendutakok. Eranskin horietan zehazten da kolektibo bakoitzen kasun, ze merezimendu hartuko dien kontutan, zenbat balioko duen edo ze puntuazio emango zaien, bai? Orduan, garrantzitsue kontutan izatea, deialdiko eranskinetan jasota dauden merezimenduk hartuko diela kontutan, eta horretaz gain, deialdiko lau atalen daukeztu ez zehaztuta, merezimenduk nola aurkeztu behar dien, bai, ze dokumentazio entregau behar dan, eta nola. Bale, bueno, esan bezala, ez digunean sartuko gineke, eremu pertsonala izapideak langileen saiarekin, eta gero, EPE 2022. Bai, guen bian ez aukatirik eta barkau. Venga, merezimenduk entregatzen. Bale, hemen, ezertan hasi aurretik garrantzitsue, ohar gris hau, lauki gris hau irakurtzea, bale? Hor gauza garrantzitsuak daude. Bale, ikusiko duzuen bezala, meritu alegatzea eta entregatzea, bi fase, bai? Batetik daukeu alegatzea, eta bestetik daukeu entregatzea. Meritu alegatzeko, irikiko dugu PDF hau, eta jungo gea betetzen. Bale, izena bizenak, nana, simulakro txiki bat iten, kategoria, bueno, ez zehuntza laguntako espezialista, fisioterapeuta, ba, dagokiguna, bale? Alegatzea, ikusiko ez duen bezala, taula honek ditu bizutabe. Bat da, alegatzea, eta bestea, ze dokumentu aurkezten ditu. Funguga poliki-poliki, bale? Alegatzea, zer da alegatzea? Ba, alegatzea da dokumentu hontan adieraztea, merezimendu lehiaketa hontan, zer nahi degun kontutan hartzea. Bale? Kontutan hartzea nahi degun guztie idatzi behar dugu kuadrotxo honetan. Esaten dut guztie. Hau da, hezkuntza sailen
gure guri buruz daukien informazio guztia eta hezkuntza sailen ez da ona. Bale? Adibidez, nik inditut ikastaro batzuk online ez dakitze unibertsitatetan. Eta claro, hoiek ez digunean ez daude jasota, bai? Ordun hoiek alegau beharra dauzket. Era beren badauket ikastaro bat presgarakoa. Ez digunean badago, baino alegau berdet, bai? Ordun, alegau berdet dena. Ez digunean da ona eta ez da ona. Dena. Bale, bi modu daude. Bat izango litzeke modu orokorra. Eta esango dizuet zehatz mehatz nola jarri beharko genuken. Merezimendu galdera erantzunetako atalen, merezimendutan sartzen bazeate, hemen dago esalditxo bat, aber bilatzen duten, segundu ditxo bat, bai, hemen dago, bai da. Epa, marka. Aukera bat da, niri buruz hezkuntza sailean dauden merezimendu guztiak alegatzen ditut. Bai? Honekin esan nahi deu, hezkuntza saile gure buruz dauken informazio guztia alegatzen deula. Banaka-banaka jarri beharren, ba presgarako ikastaroa, ikastetxe publikoetan emandako lan zerbitzua, emandako zerbitzuak, bai, banaka-banaka jarri beharren, jarri dezakegu. Esaldi horre goi eta horrekin adierazten deu, hezkuntza saien guri buruz dauen informazio guztia alegatzen deula. Bale? Edo kontutan hartzea nahi deula. Hoi, hezkuntza saien guri buruz dauen informazioa dalako. Baino posible da izatea informazio bat, osea izatea merezimendu batzuk hezkuntza sailen jasota ez daudenak. Adibidez, esaten duena. Etengabeko nik izan dezaket etengabeko prestakuntza, bai? Eta le dago behar dut. Ba, kasu honetan jarriko nuke etengabeko prestakuntza, ba ez dakit. Ikasleen arreta, asmatzen nahi naiz, ikasle narreta, bueno, bakarriko nuke ordena idatzita, bai? Orduan, kuadro hontan, zer jarri behar dugu? Dena. Zer dauket nik joku hontan parte hartzeko, bai? Zen nahi dut kontatzea, zenbatzea, meritatzea. Hor idatzi behar dut, dena. Eta esan bezala dauden bi modu. Bat da, hau. Hezkuntza sailen gure buruz daun informazio guztien modu orokor baten adieraztea, eta ez da ona banaka-banaka sartuz, edo dena banaka-banaka sartzea. Hau zan modu bat, bai? Oingo dugu beste modu bat. Baina. Bale, batetik, Jesus, zirkaso egin. Bale, batetik daukeu, esperientzia, bai? Hemen interesgarri da deialdia hartu eta zehaztea atal bakoitze, bai? Zatik, kolektibo guztik ez ditugu merezimendu berdinek. Ez zaizkigu merezimendu berdinek kontutan hartuko, bale? Orduan ikingo dut guain hemen gidoi moduko bat, baina kontutan hartu kolektibo batzutan, ba, beste gauza batzuk ere kontutan hartuko diela, bai? Ni nire oinarrekin nahi naiz. Bale, batetik daukeu esperientzie, bestetik daukeu epe prozesu, Jesus, epe prozesu gainditu izana. Bai? Korrik hain ez dakit nola hain ezen idazten, Benga, epe prozesua gain ditu izana, lan poltsan egotea, prestakuntza akademikoa, etengabeko prestakuntza, eta euskararen hizkuntza eskakizuna. Adibidez, bale? Esandakoa, Seguntze kolektibotako gean atal gehi edukiko ditugu hor txertatu beharra. Bale, esperientzia. Nik nire kasua egingo dut, bale? Esperientzia aldetik dauket batetik ikastetxe publikoetan emandako zerbitzua. Eta bestetik titulartasun pribatuko ikastetxetan emandakoak. Ikastetxeetan emandako zerbitzuak. Bale. Nere kasue da, Hor gero bakoitzek berea jarri beharko da. Bale? Epe prozesu gainditu izana. Nik nere kasun ez dut inungo epe prozesu gainditu, orduan ikau ez dut jarriko. Baina posible da norbait egotea, bere garaien oposaketa batzu gainditu zituna, hezkuntza laguntzako espezialista bezala, fisioterapeuta bezala, bai, dagokigun kategori. Ni nola ez dauket, ez dut ezer jarriko. Bale. Urrengoa, lan poltsetan egotea. Horrekin ja alegatzen dut zuzenen. Berez, beraie badituzte datuk, ez nuke igual ez da jarri beharrik izango, baina, bueno, ni bazpagare sartu ginen, bale? Prestakuntza akademikoa. Bueno, ba, prestakuntza akademikon beste titulazio batzuk, bai?
Barkau, beste titulazio batzuk esan dut, baino baldintza bezala baldintza bezala alegatzen daunare, aurkezten daunare alega hori behar da, bale? Ordu nik, baldintza bezala sartzen dut, gizarte integrazioko goi mailako teknikari tituloa, eta posible da, ba, magisteritzan gradu bat izatea, edo beste dozein ikasketa izatea, bale? Orduan, kasu honetan adibidez, jarriko du magisteritzan graduan nik badauketelako, ez daukenak ez dauke, edo beste zerbait baldin badaukegu, ba beste hori. Bale, magisteritzan gradua. Bale, etengabeko prestakuntzan zer dauket? Bueno, badauket ikastaro bat ez dakit zer, dauket beste ikastaro bat iriri, bai hor jartzen ditugu ikastaro guztin izenak. Ze gehiago. Bale. Karo, kasu hontan, dena dauko jarri behar da. Orduan, presgarako naiz eta ezigunean agertu baita jarri beharko genituzke. Bale? Kontutan izan, daukegun guzti guztie adierazi behar deula kuadro hontan. Bale. Eta euskararen hizkuntza eskakizuna. Bueno, bani kasu hontan dauker, ega. Bale? Guain. Hau da alegatzea. Baina alegatzen deune, karo, dokumentu batzuk aurkeztu beharko ditugu gero. Zehaztu behar deu, hemengo kuadrotxo hontan, zer aurkezten dugu, bai? Bale, ze dokumentazio aurkeztu behar dugu momentuan. Aurkeztu behar dugu. Hezkuntza sailen guri buruz ez da guztie, ba esaten ona adibidez lehenez, ba ikastaro batzuk indikutenak ez dakize unibertsitatetan, hezkuntza sailen edizigunean jaso gabe daude, ba horiek sartuko ditutenen. Adibidez, jungo naiz, etengabeko prestakuntza, eta hemen, sartuko dut, ze sartuko dut, ba sartuko dut, PDF bat, izenako dona, etengabeko prestakuntza. Ta dokumentu hortan egongo die nire ikastaro guztin titulok, adibidez. Esperientzia. Esaten genuen barka hau, lia naiz. Batetik, hezkuntza sailen jasota ez daun guztie, eta bestetik, hezkuntza sailen jasota da ona, baino ofizioz zenbatzen ez dana. Zer da ofizioz zenbatzen dana? Uten bagea, galdera erantzunen atalea, merezimenduak atalan barrun, hemen jartzen du. Ba al dago ofizio zenbatzen den merezimendurik, eta hemen dauzkezu ez zehaztuta den. Bale? Jende askok edo langile askok deitu digue galdetuz ikastetxe pribatutako esperientzin ingurun. Hau irakurtzen badeu, bai? Ofizioz zenbatzen da esperientzia espezifikoa. Hau da, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailen mendeko unibertsitatez kanpoko ikastetxe, bai? Ikastetxe publikotako esperientzia. Ze esan nahi donet, pribatukoa naiz eta ezigunean egon, ez dala zenbauko. Bale, orduan aurkeztu behar du dokumentazio hori dena. Bale, ze aurkeztu behar da? Hezkuntza sailen ez da on guztie, eta hezkuntza sailen egon arren ofizioz zenbatzen ez da na. Kasu honetan, nik ikastetxe pribatutan nola badauketen esperientzia, jarri beharko dut hemen, Io beharko dut dokumentu bat, hau da PDF bat, nik izena jarriko diotena, esperientzia. Bale? Orduan, batetik alegatzen dugu, ezkerreko kuadrotxo hortan, jartzen dugu, aurkezten dugun guztie, edo kontutan hartzean nahi dugun guztie, eta beste aldein ja, zer aurkeztu, zer entregatzen dugu. Bale? Entregau behar da, hezkuntza sailen ez dagoen guztie, eta hezkuntza sailen egon arren, ofizio zenbatzen ez dana. Bale, gehiago. Nik adibidez kasu hontan, titulazioak ja ezigunean ditut sartuta, bai? Ba, adibidez, magisteritzako gradue bere garaien OPE prozesu baten egon itzen sartuta, magisteritzako LH-ko OPE prozesu baten, orduan, graduoi nahi ja ezigunean agertzen zait. Eta hemen behiratzen badet, ofizio zenbatzen zait, bai? Titulazioak baldin eta agertzen badira honako helbidea. Nik nola ezigunean ja badauketen, hoiz, ezigunean nola ja badauketen, ez dauket ezer aurkeztu beharrik. Posible da, norbaitek izatea ikasketa batzu, ezigunean agertzen ez duenak. Ba hemen jarri beharko luke PDF, prestakuntza akademikoa edo, bai, dana dalako. Orduan, berriz laburbiltzeagatik pixka bat den, bale? Alegatzen da ezkerreko laukitxon, eta horri datzi behar da, daukeun guztie. Bi modu daude hezkuntza saileko informazioa alegatzeko. Modu orokorra lehen esaten genuna esalditxo oi jarriz, edo nik indeten bezala banaka-banaka denak izendauz. Bale? Hezkuntza sailen da ona eta ez da ona. De, na.
Eskubiko kasillan berriz, jarri beharko dugu ze dokumentu aurkezten ditugun. Zer da aurkeztu behar dana? Hezkuntza sailen jasota ez dan guztia, eta hezkuntza sailen jasota eonagatik ofizioz zenbatzen ez dana. Bueno, hau dena azalduta, behin dokumentu hau betetzen deunen, bai, hemen batoki, data, hau dena, bale, inberko genuke, gorde, ti, karo, eske ez da, haber lortzen dut, ne? Bale, hemen dauket, txio, bale, gorde beharko nuke. Eskritorio gordeko denik. Jarriko dut izena, meritu bakar. Bale, guarda. Bale, behin dokumentu hau bete deunen, zein beharko dugu, igo. Bale? Orduan, bale, ikusten dezuen egin hemen lupa batzuk eta gauza batzuk agertzen zaizkitela ja dokumentuk eta sartzen nahi naizelako, bale? Kasu honetan zuei ez zaizue lupa agertuko, zerotik ari bali mazate, eh? Eta imarko dezu, selekzionar artxibo, aukeratu ze dokumentu nahi dezuen igo, bai? Eta gorde. Gorde ematen dio zuenen, gero agertzen da hor lupa, bale? Eta daukezue aukera ikusteko zer dan igo dezuen dokumentue. Ba, bidatzeko ondo da, ez da, bale? Dena zuzen da hola. Bale, behin hau inda, guaintxe indeu, merezimenduak alegatzea. Guain zetokatzen da, merezimenduak entregatzean. Zein behar dugu hemen? Eskubiko laukitxo hortan sartu ditugun PDF hoiek, igo. Bale. Nik, esperientzia orokorra adibidez, igo beharko nuke, ikastetxe titulartasun pribatuko ikastetxetako egiaztagirik. Bale? Nola in beharko nuke? In behar da. Boro biltxo, bueno, barkau ez eta saldu, eh? Hemen beran dituzue kolektibo desberdinen taulak, bai, ikusiko dezu hemen daudela kolektibo guztik. Ordu, ni nere kasun, hezkuntza laguntzako espezialista bezala, hau bete beharko dut, bale? Ikusiko dezu bakoitze ditula azpiatal desberdinek. Eta hemen borobil txiki batzu. Honek ja pistatxo bat ematen digu, bai, adibidez, hemen ez daula borobilik, esperientzia espezifikoa ez dauko bezara aurkeztu beharrik. Hemen ez dau borobilik, ba, epe prozesu bat gainditu izana, ez dauket ezer aurkeztu beharrik, bale? Kasu honetan ere kasu, esperientzia orokorren badauket zerbait igo beharra, pribatuko, titulartasun pribatuko esperientzia dauket. Orduan, zein behar dut? Borobile aktibau, dokumentue aukerau, kasu honetan sartuko dut hau zuek ikusteagatik nola funtzionatzen da, baina nik hori gobarko genuke beste dokumentu bat berez. Lehen taulan zehaztu dut PDF esperientzia izango zala, orduan nik horre joko nuken dokumentuk esperientzia izena beharko luke, baina bueno, kasu honetan hau igoko dut, zuek ikusteagatik nola funtzionatzen duen. Bale, mandiot abrir, eta hemen dauket, bai? Merituak. Baino zein behar dut? Gorde. Bestela, igoko ez banu bezala. Gordetzen detenen, bes, ja hemen agertzen da dokumentu bat dauketela. Sartzen manez rebixatzea, uix, behidatzen dut, eta ahi ba, hau ez da pribatuko esperientzia egiaztatzen duen dokumentue. Ba, orduan, zein godet? Hemendik, ez abau. Bale? Holaxe jotzen die dokumentuk. Borobile aktibau, artxiboa edo dokumentu aukerau, eta gorde. Behin denak igo ditugunen, eman barko dugu hemengo botoitxo hontan, amaitu dokumentazio entregatzea eta erregistratu. Bale? Eta aterako zaizue gordekin bat, justifikante bat. Bale? Orduan, berriz laburpentxo txiki bat. Venga, bi fase izango ditugu. Merezimenduk alegatzea eta bestetik entregatzea. Alegatzea zer da? Dokumentu hau bete? Dokumentu hau betetzea. Ezkerren, ze aurkezten dut? Den asartu behar dut. Eta beste alden, ze dokumentu entregatzen dut, bai? Horri datzi beharko ditut dokumentun izenak. Behin, hau egiten degunen, gorde, eskritorioan, karpeta baten nahi dezuen leku, bai? Eta hemendik berriz, examinar artxibo, eta gorde. Eta hauekin, berdin. Gure kolektibon jartzen gea, aktibatzen dugu, puntu goro bilau, selekzionar artxibo, eta gorde. Eta dena bukatzen degunen, amaitu dokumentazio entregatzea, eta registratzea. Hale?
Bueno, honekin batea, aztu gabe, desgaitasunen bat daukien langilek, desgaitasun horren aitortza ez balin badio EAEko administrazio publikok larazi edo eman, aurkeztu behar da dokumentutxo bat. Nundik, bale, EPE prozesu, oza, EPE natalen sartzen gea, eta hemen daukeu, desgaitasunezko akreditazioa entregatzea. Bale? Ordun, EAEko administrazio publikok emandako ziurtagiri bat ez badaukeu, oza, beste administrazio publiko batek eman malin badigu, sartu beharko da desgaitasunezko akreditazio entregatzea atalen, eta aurkeztu beharko du dokumentutxo bat. Funtzionamentu eberdine da, bale? Hemen, irikitzen dugu dokumentu bat alegatzeko, oso antzekoa da baina, hemen datu sartzen ditugu, bat eta beste, eta hemen jartzen dugu ze dokumentu aurkeztu behar dugu, bale? Gorde, eta hemendik igo, eta gorde. Eta hemen ziurtagiria jo beharko dugu, bai? Beste administrazio horrek eman digun ziurtagiria. Borobila aktibau, dokumentu aukerau, eta gorde. Bale, ze gehiago. Dokumentazio aurkezteakon, dokumentazion bat euskeraz edo erderaz ez baldin badao, zinteko itzulpen batekin aurkeztu beharko dugu, bale? Ezin dugu aurkeztu euskera edo erdera ez dan beste hizkuntza baten. Eta, hoi da, bale, hemen aztia eta lauetan, a ber, ez dakit nuna bilen ja, inbeste gauza iritsi ditut, pipipi, segundutxo bat, bale, hemen, aztia eta lauetan dokumentu bakarra dugu behar da. Hau da, nik prestakuntza ikastaro, baldin baditut bost, ezin ditut bost PDF igo, bale? Igo behar dut PDF bakarra. Truko bat azalduko dizuet oso erramienta baliagarrie, eta asko ibiltzen duguna, bale? Izena do, I love PDF. Bale. Hemen sartzen bazeate, seguro asko ezagutzen dezuela, baina bueno, badazpada azaltzen dut, bale? Hemen sartzen bazeate, a ber, nada, bale. Txukun, bale. Ikusiko duzu erramienta edo webgune honek ematen ditula aukera pila bat, bai? Ba, Word bat PDF bihurtzea edo alderantziz PDF bat Word bihurtzea editablen jartzea, bale? Kasu hontan izango genituzke ikastaron argazki edo eskaneo bat baino gehiago eta nahi ditugu denak dokumentu baten jarri. Bai, marko genuke unir PDF. Adibidez atzo langile batekin komentatzen zeuken eskaneauta izan beharren mobilekin argazki atera eta kasu hortan etzan PDF bat, zan JPG bat, bai? Ordun, ingenun, nundauket, bai, JPG-tik PDF-a pasa, eta gero ja, unir PDF, bale, hor, saltxe hauz, lortuko dezu, eta bestela badakizu beti, deitu lasai. Bale, unir PDF-en sartzen zeate, eta hemen barkau, aukeratzen dituzue, ze dokumentu nahi dituzuen elkartu. Ba, nahi dut, hau, hau, eta ez dakizein, bai, ilotzen ditut denak, eta ematen du hemen jartzen du uste dut unir edo konbertir edo lako zerbait jartzen du, bale? Bukatzen danen prozesue, agertzen da deskargar. Deskargatzen dezue eta ia izango dituzue dokumentu guztik PDF baten. Bale? Hoi interesgarri da jakitea nola in jakiteko. Eta beste kontutxo bat, hoi da, ni kolektibo baten baino gehiago apuntatzen da naiz, pentsa hori ikasketak ditut eta sartzen naiz, hezkuntza laguntzako espezialista bezala eta material transkribatzaile bezala. Posible da, dokumentazio, badibidez, etengabeko prestakuntza, bueno, funtzio bestia guztiz berdine, baina, bueno, posible da, atal batzutan, dokumentazio berdine aurkeztu beharra izatea. Orduan, bi aldiz dauketa aurkeztu beharra, ez, baten aurkezten dut, eta gero urrengon, hemen, oharretan jartzen dut, ba, ez dakit, etengabeko prestakuntza atalari dagokion dokumentazioa, hezkuntza laguntzako espezialisten kategorian aurkeztu dut, bai, hemen, tiri, bale? Hau da, kategori baten baino gehiago aurkezten bagea, ez dauku dokumentazioa bi aldiz aurkeztu beharrik. Ohar bat jarri kolektibo baten, eta listo. Eta, ba, nire aldetik listo, hauxe izan da dena. Espero dut baliogarri izatea, eta, bueno, berriz gogorarazten dizuet, bale? Ez igunean, eremu pertsonala izapideak langileen saiarekin EPE 2022, hor dauzkezue informazio edo atal desberdinek, eta bestea hezkuntzako webgunen hemen hezkuntzako webgunen EPE atalontan sartu bera jetxi hezkuntza berezia eta hor dituzue deialdie gida merezimendu aurkezteko gida eskaera itzeko eta gehien egiten diren galderak, bale? Hau egia da oso interesgarria da atal hau, hemen daukazu informazio pila bat. Eta bauxi izan da dena. Espero dut baliogarri izatea eta zorte on denoi. Venga, agur.